Bueno, aurreko bideoan ikusi genuen galdera kalkulatua, eta gero kalkulatuen artean badago beste bi mota. Kalkulatu simplea eta kalkulatua aukeran etxekoa. Bueno, nik ez dut ikusten alde handirik kalkulatua eta kalkulatu simple artean, baina, bueno, egingo dugu baitare bat simplea ikusteko nola egiten den, bale? Venga, nik hemen badaukat ja galdetegi bat zabalik, eta orduan, aktibaturik izango dut edizio, ez dago aktibaturik, aktibatiko dut edizioa. Venga, eta hor laugarren atalean badaukat galdetegi bat, bale? Venga, sakatuko dut galdetegi horretan, ez dago ezer oraindik, galdetegi horretan ez dago galderarik, orduan, esango diot, editatu galdetegia, eta hasiko naiz gehitzen galdera. Venga, gehitu galdera berria. Bueno, eginak genuen baitare bankutik, behar bada hemendik aurrera egingo ditugu guztiak bankutik, bankuan txertatzen zuzen galderak, bale? Gero, bueno, hortik hartzeko. Ez dakite lan gehiago dela gutxiago, baina, bueno, beste erabat lan egiteko, eta horrela guztiak ditugu bankuan ordenatuta. Venga, galdera kalkulatu simplea. Bale, hemen dago, aukeratuko dugu, eta gehitu. Venga, jarriko diogu galderaren izena, hori da guretzat, orduan jarri dugu nahi duguna. Adibidez, abi, venga. Eta hemen jarriko dugu, bueno, testuan jarriko dugun formula, edo, bale? Venga, hemen jarriko dugu zenbat da, eta komodinak. A, ken, B. Vale? Zenbat da A ken B, hemen uste dut, venga, jarri dudala. Vale. Zenbat da A ken B, hori giltzen artean beti, eta jaitsiko gara. Vale? Erantzunetan jarriko dugu zein den formula. Kopiatu aldugu hemendik bertatik, vale? Kopiatu, eta hemen bertan etxatzi formula. Vale? Pegar. Venga, eta kalifikazioa izango da 100%. Amortarrak hemen aldatu ziren, baina, bueno, utziko dugu horrela, oraindik unitateak aldatu gabe. Vale? Venga, jaitziko gara eta hemen sakatuko dugu bilatu itzazu erantzun zuzenaren formuletan dauden aldagaiak. Vale? Bilatzeko hori dauden, formula barruan dauden aldagaiak. Venga, sakatuko dugu. Venga, zabaltzen da lehioa editatzen jarraitzeko, eta orain zabaldu zaigu aurreko galderan ere, galdera kalkulatuan, agertzen ziren parametroak. Zenbat adibidez berdin sortu galdera horrekin, ni jarriko dut adibidez hemen 20 adibidez berdinak sortu, eta erakutsi, jarriko diot baitare, bueno, venga, bale, jaitziko naiz, eta berriro sortu, sakatuko dut lehen, sortu 20 horiek. Venga, eta sortzerakoan, hemen jarriko dugu orain aldagaien balioak, bale? Venga, bada ez bada hemen, erakusteko gero ikusteko hemen, baitare guztiak batera, jarriko diot 20, bale? Eta sortu berriro, bada ez bada. Ez dakita inbestaldi sakatu behar den sortu, baina bada ez bada, bale? Venga, eta hemen orain agertu zaigu aldagaien balioak. Eta bitu, esan didodanean erakusteko 20ak, hemen daude 20ak, bale? Guztiak. Hemen badaude, hori, amartarrekin, zenbaki amartarrekin, baina momentu batean, amartarrak nahi ez baditugu, egin alduguna da erakutsi gehiago hemen, eta hemen, behitu, agertzen dira ja aldagaiak, bale, 20 aldagai desberdinak, A eta B, eta nik aldatu aldiet balioa. Eta nahi badut, hemendik adibidez bakendu amartar zifra guztiak. Venga, utziko dugu orain horrela, eta jaizten bagara erantza, esango diogu gorte aldaketak. Vale, ordua, suposatzen da eginda dagoela, frogatuko dugu, ikusiko dugu, eta hor baditugu ja,
egiteko ariketa bakoitza. Noski kontuz hauekin, hemen adibidez negatiboekin jolastu nahi ez badugu, momentu batean, esan beharko diogu, aldatzen zirenean edo aukeratzen zirenean aldagaiak, tarte hori aukeratzen zenean, esan behar diogu zein tartetan mugitzeko aldagai bakoitza. Orduan, beti handiagoa izateko, esan aldiogu mugitzeko 10 eta 20 artean, eta beti izateko baino txikiagoa, esan aldiogu mugitzeko 1 eta 10 artean. Gogoratzen duzu lege hori, aukeratzen zenean tartea edo. Horrela da galdera kalkulatu simplea, nik ikusten dut iaia kalkulatua bezalakoa, eta ez dakit batzuetan zergatik egiten den desberdintasun hori.